eta guain esplikatu doizugu altzibarrek ze garraio eta hori. Altzibar da bizitatu dauzu bat alaudik dauzu bat bai. Eta guain dura que... ikusten ez ere. Bateria. Argazki bat. Mundo kultura da helduen ikastola. Eta guain handi esplikatuko zuten. Altzibarren kontzertuak. Eta hemen beste zehar hiru soziedade gustadores. Eta kiroletan dago bideogia eta hemen garraioetan du xorrola, autobus, pasatzen da xorrola, autobusa eta taxia. Hau da festetan egiten dugun zea bat, pintxixutan festa bat bezala. Zerena joten da San Ferminez bezala jantzita. Eta joten dira tamorra eta txilibilitu haukin jotzen eta guantxesetxe kantatzen jotzen. Kuestazio eta zaiza. Bai, ditugu kuestazioa. Eta gero guk afaltzen du Adubiz tabernan. Eta gero bukaera itxo egiten diogu zea. Entzantzen da altzibarko kuestazioa zizen tokian eta intxixua jotzen dira. Eta hemen daude argazkizeak batzuk altzibarkoak. Hemen daude gitarra eta jotzen dauda. Albisturreko agalapituza. Eta guain hemen onguan daude etxe batzuk, erorri bizina. Eta hau da beste argazki bat. Ya está. Eskerrik asko.